Biziaro bakoitzean, kapaz izan garen arren erantzun baleko emateko, galdera horren sorburua den irrika, asegaitza denez gero, zirika hasten da berriz helduaroan. Iraultza intimo hori barnebiltzen duen sasoiari, adin arriskutsua deitu zion Karin Michaelesek 20. mendearen hasieran, izenburu horretako nobelan. 50 urteko emakume batek senar maitatia eta bizimodu erosoa lagatzen ditu uharte huts batera erretiratzeko. Etxe bat eraikiarazi du bertan eta gutunen bidez gauzatuko du kanpokoekiko komunikazioa. Gutunotan, emakume batzuek klimaterioan izandako astorapen psikikoez mintzatzen da eta bere kuadernoan, besteak beste, isiltasunaren ikaskuntza deskribatzen du. Ez du inondik ere depresio zantzurik. Bakardade aukeratzen du, errotikoa, besteen modukoa ez izateko. Eromena ez da bidea. Gertatzen da, bakardadearen abaroan ez ezik, inoren konpainian aurkitu nahi izaten dela poz arnasa, naiz eta ondotxo jakin, hori baino errentagarriagoa eta eraginkorragoak direla elikadura osasungarria, lan serioa eta jarduera fisikoa. Eta sinistuta gaudenez honezkero arrazoi gutxiago dugula beldurra sentitzeko edo norberarentzat garrantzizkoak diren gauzak egiten ez saiatzeko, alegoriak eta teoriak asmatzeari ekiten diogu gure jokamoldea arrazoitze aldera. Klimaterio. Zeharo adierazgarriak Plazido Mujikaren hiztegian klimateriko hitzaren euskarazko ordainak. Gaitz, gaizto, galgarri, arriskuzko, galbidezko. Gaztelaniazko kritiko hitzaren adieratzat ematen ditu gainera. Grazia berezia topatzen diet galtzearen ideiarekin zerikusia duten adierei. Nire katramila hauen nondik norakoa kontutan hartuz gero. Galtzearen adierak zein baino zein grafikoagoak baitira. Lehenago geneukan zerbait nahi gabe nonbait ustea. Zerbait alferrik gastatzea, zerbait desagertzea, eta zerbaiten eraginez beste zerbait ondatu, suntsitu edo ezerestea.